Horixe egin zuen biharamunean. Jolas garaia iritsi orduko ikastelaren eremu barruan zegoen basora eraman zuen laguna, eta hantxe erre zituzten bere lehen bi zigarroak. Ik baldakik nola iten den? Bai, noski. Hil behar zuela uste zuen Xabik lehen tirakada eman eta eztulkasi zenean, baina nezen hil. Eta, hasi zenez gero, jarraitu egin behar zigarroa amaitu arte. Eskerrak eneko aldamenean zeukan, jersea gerriari lotua, onkote arpegi hartan zigarroan diegi geratzen zitzaiola, ura ere eztul batean birikak bota beharrean. Baina erre zituzte azkenean eta aurrerantzian, inoiz zigarro erretako gizasemeak bilakatu ziren. Lehen baino koska bat gorago egongo ziren, gizon sendo bilakatzeko ametsean. Kontua ezen egunero zigarroa erretzea, ezingo zuten horren beste lortu. Baina bitarteka bakarren bat erretzea eta asteak zigarro haiei buruz hizketan igarotzea eta haiek pasaditzo bilakatzea. Errealdiak mitifikatzea nolabait. Laster beste eskolakide batzuk juntatuko zitzaizkien, garaia baino lehen nera bezarora pasatzeko irrikatan zeudenak, eta jakina betiko ume, izan nahi zuten gainerako eskolakideak arbuiatzen zituztenak. Haien artean zegoen Aritz, hortzokerreko mutil lodikotea, beti iskanbilaren batean zebilena. Eta berala, ohartu zen ura bazkide garrantzitsua, izango zela, hain zuzen azken honek, Xabik bezala, ez baitzuen inoiz ameketakorik ekartzen. Eta ameketakoan tenorean, ama, Ani Klauderena lanean hasi geroztik, Xabik ere ez zuen sabelean sartzeko ezer izaten. Egunero basora saldu eta beste aurrekin elkartzeaz batera denek ateratzen zituzten beren ogitarteko edo bienoa segiak. Xabik eta Aritzek ari eta beste honi lapurtu behar izaten zizkietan zatiak. Eta beti zen transe zaila. Zeren eta goxean dia izaten baizen, denentzat. Eta inore zitzaion gustatzen bere peun xokolaren zati bat galtzea. Txikia izanik ere. Mukatu ematean, hartzmamiakia muturrean jarriko zizkizuten, aginkada kahalik eta gehien mugatzearen. Beraz, gaizkile bizitza hura, ondo xamar, zioakiola, ikusirik egun batean, Aritzekin tratu egin zuen jolas garaiaren aurretik komunera joateko, aitzakiarekin aurrek ikasgelaren kanpoaldean uzten zituzten bizkarrekoetatik askariak lapurtzeko. Tratua zen, zuk gaur eta nik bihar, susmorik ez sortzearen. Eta halaxe, hasi ziren, egunero, beraienak ez ziren ameketakoak jaten. Kontu berezia izaten zuten, nola ez ba, zigarroak erretzera elkartzen zitzaizkien, eskolakidei ameketakorik ez lapurtzen. Arrakastaren sekretua, alik eta biktima gehien eragitea zen. Pensatzekoa baizen inori ez zitzaiola axolako hiruilean behin askari galtzea. Lapurtutako askari guzien artean bazen bat Xabiren gustukoa, Maiterena. Launaka esertzen ziren gelan, idaz maiak parez pare jarrita, eta Maite zen Xabiren aurrean esertzen zena. Bere begi urdinekin, buru gaineko bi motxotz txikiekin, eta jantzi garestiekin. Ez zion ordea sekular begira begiratzen, eta zekien zergatik. Ez baitzion inoiz hitzik egiten, baina susmoa zuen baten jantzi garestiekin eta bestearen jantzi merkeekin zerikusia zeukala. Okerrena zen neskak ustez, Xabirekiko senditzen zuen mespretsua zela. Hain zuzen, Xabik bere buruarekiko senditzen zuena. Mespretsu beraz ziren biak.
Horregatik mespretxu zitalaren minarekin neskatiaren bizkarreko dotore eskua sartu eta handik mota guztietako opilak eta biskotxak ateratzen zituenean, jakien gozotasuna baino gehiago, mendekuaren ezia senditzen zuen.